gehiegi luzatu gabe, hasiko gea bigarren hitzaldiaren aurkezpena egiten. Bigarren hitzaldia dugu kulturaren eta kulturgintzaren garabideak eta kulturaren transmisioa. Eta gaia hitz egiteko daukagu gurekin Iñaki Urruzola. Iñaki Urruzola euskal kulturgintzaren inguruko zenbait gizarte mugimenduetan ardura postuetan ibili izan da proiektu berriak abian jartzen. Besteak beste, Jakun Kultur Elkartean, Jalgi Kafe Antzokia martxan jartzen 1986 eta 1989 bitartean, Euskara Elkarteen topagunean, Kultur Errota Kultur Zirkuituat martxan jartzen, Zenbat Gara Elkartean 2000 eta 2005 urten bitartean proiektu berrien sailean, eta azken urte hauetan Arteola Fundazioan dabil lanian, eta Arteola Fundazio bera sortzen eta gorpuzten, eta besteak beste honako proiektuak martxan jarri ditu. Litera musika bilduma, Pamiela Argitaletxearekin batera, eta Hau bete kanta. Azken garai hontan, buru belarri dabil Arteola eta Mondragon Unibertsitateko UESI fakultatearen artean antolatu duten Euskal Kulturgintzaren transmisioa aditutu tituluan proiektuan martxan jartzen, eta hortan irakasle, kudeatzaile eta tutore lanetan dihardu. Eskertu behar diogu egin duen alegina hitzaldi hau martxan jartzeko, aipatu aditutu tituluan martxan jartzen, joan zen astean hasi ziren eta nahiko lanpetuta ibili da, baina hala ere egin digu tartetxo bat hau prestatzeko. Aia hitza berarentzat. Bai, kaixo, egunon. Gaur jardungo naiz jolas batekin, eta laburtuta hauxe izango da neure muina. Zenbakiekin jolasen ibiliko naiz, eta zenbaki bakoitzaren artean zenbait historiko daude gordeta, haiek kontatuko ditut, eta zenbait autoren proposamenak ere aurkeztuko dizkizuet. Eta zuek relazionatu beharko dituzue. Nolabait, gaurko gaiak hauxek izango dira, eta zerrenda azalduko dizuet. Euskaldunak eta Europa, kultura idatziaren garrantzia, kultura universalarekin dugun harremana, ziberespazioa, konplejuetaz eta konplejitateaz, jardungo naiz, tradizioaz eta modernitateaz, vitalitateaz, merkatuaren arriskuaz eta merkatuan egon beharraz, euskaldunok alegia, literatur lanen balioaz, transfigurazioaz, 60. hamarkadaz, jardungo naiz, sorkuntzaren gizarteaz, neure belaunaldiaren hizkuntza portaeraz, unibertsitateaz eta bereziki arkitekturaz, adolescentziaz, argien mendeaz edo arrazionalismoaz, eta erromantikoen eraginaz. Zerrenda luzea da, aleginduko naiz zerbait arina egiten, ez dakit lortuko dudan, pertentsioa da, baina ikuskizun, eta laburtuta, hauxe izango da nire gaurko gaitegia, ez da. Gaurkoa 22 antolatutako partida bat izango da, beraz, pilota partidu baten antzekoa, eta 22 zenbaki ikusiko dituzue, 22 historio eta 22 autore. Hor, atzean ikusten duzue, egin kontu, lehenengo zenbakiarekin lotua, eta testutxo bat, Ruper Ordorikak asmatutakoa. Ruper Ordorikak kantari ezaguna eta emankorra. Eta gomendioa da, nik kantua jarriko dut, letra entzutean nahiko nuke hitzaldiaren laburpena bertan dago. Letra adi eta disfrutatu, baina letrari erreparatu aldezuela. Eta gero joango naiz dinamika hori errepikatzen etengabe. Zenbakiekin jolasten ibiliko gara, atzean daude historiak eta haiek azaleratuko ditugu gaur, eta autore askoren ekarpenak behintzat aipatu egingo ditut. Eta alda dila izan da dila harina eta zuentzako entzuteko behintzat atsegina, ez dakit lortu dudan. Pretensioa da bestik ez. Kantuarekin hasiko naiz, entzun arretaz letra. Hitzaldiaren laburpena bertan dago. Desagertu dira historian, esaten dutena
zentrua bagina. Ez dela zilegi, insolidarioa eta traban ibiltzia ezberdintasun kontuekin. Diru kontua dela, autokonplazentzia, atzeak oia txokuan bizitzeko gogoa. Gabiltza inbeste, nokagu, zelgagu, euskotarrak gagu. Ez baita aztu behar, kultura guzti horiek, zirela traba hutsa delako progreso horrentzat. Ez baita aztu behar, 5.000 kultura, desagertu horiek ezin dira okerturik egon. Bueno, ez dakit entzun duzuen, ez baita ahaztu behar kultura guzti horiek zirela traba hutsa delako progreso horrentzat. Ez baita ahaztu behar 5.000 kultura desagertu horiek ezin dira okerturik egon. Guk, eta uste dut banatu dizuegula, antolatu dugu graduondoko bat aurten, nolabait kezkak eraginda edo. Behintzat hasiera kezka batetik handator, eta ikusten dugu euskal kulturaren krisia ez dela txikia, ikusten dugu erronkak handia ditugula aurrerantzean, eta nolabait pasako naiz labur-labur muina azaltzera. Hor ikusten duzue friso handi bat, nolabait 20. mendeko gure kulturako pertsona funtseskoa daude bertan, ekarpena ezinbestekoa izan da euskaraz gozatzeko besteak beste, eta lortu dugu, nahiz eta 3-4 urte egon garen hori prestatzen, aurten guztiak gurekin batera jardutea urtebetez formazio ikastaro batean, posgrado batean, eta hori antolatu da Arteola eta UESI fakultatearen artean, Mondragonen, eta esperientzia berezia izango da. Askotan gai zailak aukeratzen ditugu hitzaldiak emateko, pentsabidean jarri behar izaten gara, gai zaila denean hitzaldi pentsatu egiten dugu. Gaurko proiektu honen muina, hemen ikusten duzuen honen muina da ezagutza bildu, ezagutza sortu eta ezagutza transmititu. Belaunaldi oso batek gudauztean erantzukizuna hartu zuen nolabait gure kulturaren kosmogonia eraikitzeko eta sortzeko. Eta ziklo hori gutxi edo gehiago, ziklo vitala da, amaitzen ari da. Nolabait gure Benito, gure Ruper, gure Laboa, horre guztiak asko eta asko jubilazioaren edadian daude, ekarpen ikeragarri egin dute, eta nolabait kurso honetan nahiko litzake hori guztia, euren esperientzia, euren bizin esperientzia, transmititzea. 60 bat lagun apuntatu dira bertan, sortzaileak, erakunde publikoetako langileak, irakasleak eta bar, eta 100 bat lagun jardungo gara gogoeta gune batean, formazio gune batean, zelan bait gure erronkei begira eta atzera begira baita ere, nolabait esperientziak ezagutuaz aurrez aurre euren testigantza oinarri hartuik. Pasako naiz, 3. fotora, 3. zenbakiarekin hasiko naiz, eta pilpilan dagonez pentsatu nuen txertatzea. Metodologia nahiko nuke adostu zuekin gaur, mintzaldia txukuna izan dadin. Nahiko nuke ezoikoa izatean, nolabait zuen partaidetza bermatu daukitzea. Eta horretarako ingo dudana da bukaeran konsulta bat. Azkar ulertzen da. Ohiko hitzaldiak izaten dira, norberak berea bota, besteak entzutea, Jakobsonen zera gura eskema gura, ezta? Igorlea, hartzailea, mezua, kodea, testuingurua. Eta testuinguruan ikuste berezi da, hala, gurea, euskaldunona bereziki. Eta orduan nahiko nuke, bukaeran zuei konsulta bat egitea. Demagun hau dela asamblea orokor bat, demagun zuek erabaki ahalmena duzuela, demagun bozkatzeko aukera duzuela, eta bozkatzerakoan zuen erabakia errespetatu izango dela. Eta hau hartara dinamiko izateko posibilitatea dauzka. Nolabait, zuen parteidetza bermatu galdetuko litzake. Konsulta bat, galdeketa bat ingo zaizu bukaeran. Eta hau izango zaitzak, pixka jolasa, gaurko jolasa. Nik esan dizu bezala, zenbakekin ibiliko naiz, 3. zenbakian nabil,
Eta baita ere, hor aipatu dut, ezta? Frontoi bat txertatu dut, la pelota baska, nik uste hito bat izan zela gure garaian, frontoi bat txertatu dut, eta beraz, bertako arautegia aplikatu nahiko nuke gaur. Falta, pasa, txapapera, bai? Bueno, hau adostuta nik uste dut hasi gintieskela pixka ja zentzua ematen historia. Hasi naiz kontatzen, pixka zein den Hitzaldiaren muina, Ruperrek diona, hau da, 2007 kulturioek arrazoia zuten, jardun gara Mondragonen egin nahi dugunaz, 20. mendeko erronka zein izan zen, 21. mendeko erronka zein izango dan, formazioa eta transmisioa ipar duen proiektu bat egin nahi dugu, iruditzen zaigu baita espadakoa dela hori etorkizun minimo bat bermatua eukitzeko, kate mailak lotu nahiko genituzke, eta pasako naiz ja 4. puntua. Ja, hemen gai batetaz hitzen ditun testu inguruaz. Umetan, ez dakit gogoratzen zareten, geografia ikasten genuenean mundua nola zegoen banatua ikusten genuen. Eta deskubrimentu handia izaten zen batez ere, txikitan kokatzen zen zeure burua. Banaketa horretan azaltzen zen balio handiko lurzoru bat, Europa bezala izendatua, eta kasualitatea da, baina gaur Europa jauregian batu gara. Eta orduan, eman nahiko nuke autore bati sarrera. Bai? Gaur honantzen entorrela tasi sartu dut, korreka eta presaka nebilen, eta esan diot, lléveme por favor al Palacio Europa. ¿Sabe dónde está? Sí, está en Gasteiz. Eta esan, bueno, ondo, iritsiko naiz. Handu lertxundi mintzo da Euskaldunok Europarekin izan dugun harremanaz eta izan beharko genuken harremanaz. Eta horrek maila batean lotzen gaitu guztioi eta implikatzen du guztioi. Bere testu batean dio, gure identitatea azpimarratzeko premiak ez digu begibizetik kendu behar auzoak ditugula, auzo gaituztela. Europan ditugu sustraiak, Europak ere esplikatzen gaitu. Europako arragoan zailutako kultura eta mundu ikuskera dugu. Eta Euskararen alde eginaz, frogatzen dut Europaren eraikuntzan parte hartzeko nire borondatea. Gure kulturak, mendebaldeko kulturarekin bat egiten duen puntuan lortzen da komunikazio kulturala. Hori ekarrita adibidez kurrikulunera, zer izango litzake, nolabait txertatzea euskal dimensioa narratiba nagusietan, Europako korronteetan. Ez euskal kurrikulun irmo, itxi, endogamiko, baizik eta nahita ez da mundu globalean gaudelaik, behartua gaude joan etorriek ezautzen, ezta? Eta maila batean, nik uste gaur, eta nahita ez gaina komunikazioaren gizartean gaude, gaur nahiko nukena adostu zueken hori, eta testuingurua zein izango den aurrerantzean, gizarte berrian, ezta? Pasako naiz, 5. zenbakira, eta ja 5 tantu egin ditut. Bai? Behar bada pasa ingo naiz batzutan, ez falta ingo zait, gai bakoitzak garatzerakoan, baina bueno, tira. Wall Streeten argazki bat jarri dut hor, eta ez dakit ondo ikusten dezuen, aurrez aurre, Wall Streeten aurrean dago hilerri bat. Ez dakit ikusten dan, bai, ondo. Eta Euskaldunon egoera horroz ondo reflejatzen da. Azkenean, Wall Street munduko bursa, munduko merkatua, munduko kapitalista guztia gantxe burrukan, beraz, merkatua, eta gu kultura txiki bat, hizkuntza txiki bat, beti bizi nahiari helduan, baina gora bera handiekin, eta gaurko lehia ez da patxadatxua. Elkar jan horretan oinarritzen omen da aurrera bidea dio Ruperrek, eta aurrera bideak ez du etenik. Ez du etenik. Batetik Euskaldunak nola eutxi gure identitate anitzari merkatu globalaren garri honetan, pentsatu beharko genuke ondo, nola eutxi, merkatuan presente on beharra derrigorrezkoa da, eta bertan, alaber, gure burua ez saldu, eta merkatu hitza exprimartzen nabil nahita. Eta bestetik, etengabe etuitzen gaituen merkatu itxuaren aurrean, gure identitate kulturalaren defensa zintzoa eta irmoa nola egin. Zen neurri hartu protegitu alizateko, kultura bezala. Eta hori da gure erronka, 20. mendean, eta behar bada horregatik konsultak eta bestelako zoramen politiko guzti hauek. Ondorengo urtetan, zailtasun ikeragarrik izango ditugu identitate propio bat eratzeko, multidentitate baten aurrerango gara, gutxi edo gehiago. Iparra beraz, nik uste zaharrei ikastea beharrezkoa da, bizi nahian egon liteke, eta ez hainbeste iraun behar horretan.
Hau da, erronken aurrean bizibalioetan oinarritzeak behar bada bermatzen gaitu etorkizuna. Indar eginez ibili garelako bizibalioetan gara gaur egun. Eta ez hainbeste, erresistentzia bati lotuak egon garelako. Naiz eta erresistentziatik asko egon den. Eta aipatuko nuke beste autore bat, kantu zahar bat ekarriko dut, zuetako asko ezautuko duzuena, ontaz mintzo dana. Xabier Lete beti izan da jakintxua eta hori deno dakigu. Eta letra zoragarriak izan ditu, eta gai hau ilustratzeko bere letratxo horrek lagunduko liguke. Berak dio, 16 salbe eta 14 kredo erderaz entzunagatik, bazen ekizun hori etzela sekulan guretzat egin. Urrezko dukat eta dirua ez dira engainu txarra, bazter batera apartatzeko lehengo sinismen zaharra. Nik uste, hau kantua duela 40 urte idatzi zuen, orduan bete-betean gauden industrializazioan Euskal Herrin, 50 urte pasa dira, erronkak itzela dira, eta berak hor aipatzen duena gaurko eguneko ogia da. Bai, ez, ados gaude, ez gaude, lo hartu deu. Pasako naiz, 6. zenbakira, 6. tanto hain nahiko nuke, tanto hau landu inbarko du pixkat, kultura idatziaz mintzatuko naiz. Bai, gurea bezalako kultura batentzako, ura bezalakoa dalako. 6 urrea jarri dut hor, kultura idatziak herri txikientzako urrearen balioa du. Bai? Dakizuen bezala guk euskaldunok geure buruari buruz daukagun irudia eta iritzia oso lotuta dago besteak. Alegia begiratzen digun horrek ematen digun balioarekin. Eta hau etengabe gertatzen da, eta jo zuri entzun didazue lehen. Jakina da Euskal Herrian egon direla lehen, 19. mendean adibidez, kanpoko zenbait behatzaile oso beharrezkoak esan direnak guretzako, nolabait haize freskoa. Eta lagundu zigutenak balio ematen gureari. Bonaparte, Humboldt, Victor Hugo, hoi eskerrak lortu genuena zen munduan kokapen bat, mapa mundi horretan kokapen bat. Ordura arte, gure bezalako herri txikik, ez zuten iaia presentziarik. Gurean ere egon ziren gari batean, kultura idatziari arreta berezi eskaini zioten personak. Eta dana dakigu, eta giro honetan gehiago, gari batean egon zirela Xular, Leizarraga, Lazarraga, nunbait, Etxepare, eta eman ziotenak maila batean, jite bati, kultura bati, balio bat, garrantzi bat. Haiei esker behar bada gaude gu gaur euskaraz hitz egiten. Ezta? Gertaera perspektiba batekin aztertzeko aukera daukagu guk. 20. mendean bizi gara eta nolabait iragana aztertzeko aukera daukagu eta irakaspenak ateratzeko ere bai. Nik esango nuke gaurko egunean Europan zirkuito akademikoetan, estetikoetan, kulturaletan ez bagaude berriro ere balio galtzen dugula, merkatu bat dana jaten duelako. Bai? Orduan, azpimarratzeko edo gogoetak izan, kultura idatziak gurea bezalako herri batentzako baita espadakoa izan da, eta izango da aurrerantzen ere, urrezko balioa du. Notaritza lan egiten dalako, akta hartzen dalako. Adibidez, 16. mendean, 50 urtetan, 4 liburu atera ziren euskeraz, lehenengo 4 liburuak. Eta haun, ordura artez bezala sekulako horrerapena egin eta ari eskerrak gaur egun dakigu nola idazten zuten gure idazle zaharrak, ze korpus zuten, ze eredu hartzen zituzten, eta bar. Beraz, 6. tantua edo, bai, ondo, ados, edo? Eskatuko izuet batzutan, pixkat mezetan bezala, feedback hori, oso serio zaudete eta beldurra ematen du. Pasako naiz, 7. zenbakiarekin da, 7 zenbakiak kultura unibertsalarekin jartzen gaitu harremanetan. Gustatu ala ez, asteak 7 egun dauzka, 7 pekatu kapital, adibidez. 7 izurrite. Entzungo dugu Ruperren kantu baten zatitxo bat, eta hortaz mintzo da. Jarri dut hor argazki bat, oso, kantuari lotua egon litekena, eta entzun. Kultura unibertsalarekin nola lotzen garen. Por cierto, Bernardo Atxagaren hurrengo nobelaren tituloa izango da, 7 etxe Frantzian. Dena perfektua da, zeuak eta lurrak, denak badu orain zentzu, eta
Beraz, entzun duzu hor, 7 zenbaki ez hitz egitea, plazer handia da, sekretuz betetako zenbaki bat delako. Zenbaki mitikoa da, eta kultura universalarekin harremanetan jartzen gaitu, guri gustatu ala ez, beraz, gure arazoak eta endogamiak eta bestelakoak, batzutan relatibizatu beharko genituzke. 7 planeta, 7 konstelazio, kultura hinduan 28 konstelazio daude, 4 multzotan banatuta, 7koak, 7 pekatu kapital, 7 izurrite, baina euskal kulturara etortzen bali magara 7 jauzi dantza daukagu. Eta errobi taldeak 7 lore kantua kantatzen zuen, ez dakit ezautzen zuen, bai, ez? 7 urterekin hartzak gizonaren indarra du. 7 kale dauzka Bilbok, 7 probintzi, kasualidade izango da. 7 nobi jauki doaz, esango luke Ruperrek. Eta Txepetxek 7 esparrutan banatzen zuen bizitza. Txepetx, bai, ezautzen zuen? Ondo. 7 esparrutan banatzen zuen. Lehenengo esparrua norberarena, intimoa. Norberak bere personalidadea eraikitzen duena. Bigarrena, harreman interpersonaletan, hurbilekoetan ditugun trabak eta trebatzen lanak. Bikotearekin, familiarekin, lagunekin. Hirugarren espazioa beretzako da lana. Bizitzaren erena lanean pasatzen dugu. Edo ondo moldatzen gara hortan, edo asko sufritzera behartua gaude. Laugarrena da, auzoan, komunitate hurbilarekin izan dezakegun harremanaz. Hor txertatua eta ondo trabatu egotea, trebatua albadare bai, funtseskoa da, bai familia, bai harreman interpersonaletan, gauzak ondo eramateko. Guk lasarten esperientzia fuerte bat izan genuen bere garaian, eta niretzako erabakigarria izan zen. 5. espazioa, Txepetxen ikuspuntutik, da herria, ez auzoa, herria. Eta herrian, eta herriko historia eta herriko bizitzan txertatua, eta herriko edo hiriko bizitzan txertatu egotea. Eta 6. da nazioan ondo kokatu egotea, hori aukera eskoa da, ez dakit gure herrian hori erraza den, baina bueno, 6. espazioa hor kolokatuko du, eta 7. espazioa beretzako da munduan eta kultura universalean txertatu egotea, beste zibilizazioekin harremanetan egotea. Orain arte lurraldeztasun fisikoak, hau da, gu gara 7 probintzik, kantatze kriston indarra zuen. Eta ni lurraldeztasunari garrantzia eman nahi diot, eta behar bada etorkizunaren giltza hor dago. Baina, beraz ez diot kenduko garrantzirik. Baina lurraldeztasun fisikoa ez gainera iruditzen gaurko unean, eta 21. mendean, irabaztea beste espazio batzuk, adibidez teknologia berriena, kultura txiki batentzako ezinbestekoa dela. Eta bukatua dira, eta joana dira, garai haiek nun hizkuntza transmititzeko kaleak, elizak, familiak, etengabe funtzionatzen zuten, ezta? Eskolak ere, eta zuek inor baino beto dakizue, nahiz eta ekarpen latzak egin, gero eta arazo gehiago ditu, hizkuntza baten transmisioa eta berari dagokion kultura transmititzen, ezta? Beraz, 7 zenbakiarekin bukatu dut, eta pasako naiz 8. zenbakira, eta 8. zenbakia da 8. probintzia, eta hartara, lehen aipatu bali madut Txepetx, Ruper, idazle zaharrak, eta Lete aipatu du baita ere, 8. probintzia, handu lertxundik baduka artikulu bat idatzia honi buruz, eta irakurrengo dizuet. Dura 30 urte, eta zuek gogoratuko zaete, seguru, ni baino helduxuagoa zaete, hori ez da txarra, saludable zaudete. Duela 30 urte, bat zegoen Espainiako telebistan telesaio bat oso simpatikoa zana, ni txikian nintzen ikusten nuen, Konotxo Basta, goratzen zarete? Pentsa zuek, 30 urtetan zenbat aldatu den gizartea. Pentsa, zuen eguneroko bizitza zenbat aldatu den 30 urtetan. Zenbat kate telebistan, zenbat telefono, zenbat internet, zenbat kotxe, komplikatu egin da. Aurrera bideak, eta Ruperren kantura itzuliko naiz, ez du etenik, ez du deskansorik. Eta etengabe egokitu behar hortan gaude. Estresantea da, are gehiago gure bezalako menperatu egon ditekeen herri batentzako. Kultura badauka gestionatzeko eta gainera ondoan kultura hegemonikoak. Eta fuerteak oso. Beraz, irakurriko zu eta handu lertzun diren urrengo artikulu txiki jau, eta pasako naiz 9. zenbakian, eta ia 9 tantu inditut. 9 tantu inditut.
Gaur egun munduan hitz egiten diren 6.000 hizkuntzatik ia gehienak hilda egon daitezke mende hau bukatzerako. Eta prozesu horretan internetek eragin sekulako izango mendu. Ni ez daukat hemen aldarri bat egitea beste biderik. Gu gara 8 probintzi. Edo beste modu bat esan da, euskarak 7 lurralde naturalak izateaz gaina, 8. bat konkistatu behar du. Teknologia berriena. Hor ez dagoena, ez da. Hor ez bagaude, gureak egin du. Ados gaude, bai, ez. Enegarren aukera, eta hor jarri dut Einstein, eta mintzatuko nahi zuen pixka komplejuetaz, Euskaldunon komplejuetaz eta Euskaldunon komplejitateaz ere. Hor, pizarran jarri du Einsteinek enegarren aukera gu geu izateko. 21. mendean bizi gara, aurrekoak iraun zuten, nola edo hala, gure esku dago. Nolabait, gu geu izatea. Eta inoiz ez daitziten Euskaldunon komplejuetaz. Ez euskararen komplejuetaz, baizik eta Euskaldunon komplejuetaz. Eta logikoa da, konplejua den gizarte batean bizi gara, konplejitatea handia duen gizarte batean, eta nik uste bizi balioetan berriro, lehengora itzuliko nez, bizi balioetan oinarritzea eta hortan indar egiteak klabe asko emango dizkiguke etorkizunean egoteko eta izateko. Aipatuko dut, orain beste tipo bat, zuentzako ezaguna izango dena, harek, hontaz, testu txiki bat egin zuen, oso simpatikoa, eta nik uste oso ondo reflejatzen duela berak orain esan duguna eta berak pentsatzen duena. Natural sentitzen dut egiten dudana, eta natural egin sentitzen dudana, intsumiso egin naiz horixe da dana, ahaztu gabe guztioi muxu handi bana. Behin eskorietzan indoala, Aretxabaletan herriko sarreran ondoko esaldia irakurri nuen. Eta handago, nahi limazuda joan, nahi ikusi. Aretxabaleta euskararen bizilekua. Eta koño, ondo dago esaldi hau. Beste herri batzuten irakurri zen ditu, baina beste modu batera. Aretxabaleta euskararen bizilekua. Bueno, sartu nintzen interneten pixkat arakatzeko herri hori, eta 9 auzo dauzka. Koño, badakit, Jon, Aretxabaleta, 9 auzo, 9. zenbakia, enegarren aukera, konplejori gabe bizitzeko, badauka kantu bat idatzia, bueno, 9. zenbakia judikatuta, Jonentzako. Badaki gaina bera anaia dagoela hemen, eta badaki gainera lan handi egiten ditula iparraldean. Berak askotan esaten du, euskarak daukala munduko potentzien potentzialitatea. Eta ni txikitan goatzen ez matematiketan potentziak erakusten zizkigutenean segurako deskubrimentu izate zen. Koño, ikasten zen duen, artean 10 urte edo hortxe nonbait. Eta alako batean iristen zen enegarren zenbakirat ez no, hau izan behar du la hostia. Bai. Jonek askotan esaten du, euskarari darion sorkuntza aprobetxatu behar dugu eta garatu behar du. Euskara jolasleku bilakatu eta euskara azitoki izan dadin. Eta berak idatzi zituen dezima batzuk gazteleraz, poeta mexikar batekin haitu zen dela urte batzuk hemen. Labur irakurriko zizkizuet, azaltzen da gure gaurko egungo panoramika, egoera. Eta nik uste merezuela. Erderaz dira, baina oso ondo josia daude. El indígena que nada en nosotros es un mundo, es un iceberg profundo de historia acumulada, de supervivencia hablada. El euskaldun es, sin duda, minoritaria locura, protagonista precario de un camino milenario que hoy sigue siendo aventura. Ados gaude, bai, ez... Ondo. Kafe ondo sentatu zizuzue. Los hablantes del euskera son vino añejo sin copa, sí, indígenas de Europa, de antes de que Europa fuera, y tratados de manera de indios de negra lista, carne de lenta conquista, mas también conquistadores, gustatu ala ezala da. Hoy guapos consumidores, hori ere egia da, con discurso progresista. Beraz, 9. zenbakia aprobatzen dugu, ezta? Atera dut, ia azterketan 9 bat, ez, edo? Bueno, txiste merkia zen. 10 mandamenduak. Hor jarri dut Moisés. Charlton Heston edo ditokon bat, ez da dit. Langilearen 10 mandamenduak. Euskaldunok ez duku
dekalogorik. Euskaldunok ez dugu oraindik adostuta dekalogo garbirik. Eta gero galdera batzuk egingo izkizuet, eta ez diozu erantzun itopauko, ez alperri da, tranquile hon. Egon zen talde bat Euskal Herrin, orain dela 30 urte, sekulako lana egin zuen iparraldean. Eta kantu bat zuten, eta entzungo duzu pixka bat, oso simpatikoa Euskal Herriko jai guztietan entzun zena. Langilearen 10 mandamenduak. Nagusiak dikutzu maitatuko, baietan, ahal bezain ongi, zerbitzatuko, lanaren hasteko eta usteko, orduak, dituzu beti, errespetatuko. Bueno, langilearen 10 mandamenduak. Nik hemen lotuko dut euskararekin, tradizioarekin, modernitatearekin, eta euskaldunok ez dugu dekalogorik. Eta hortaz mintzatzea uste importante dela, galdera asko daude horren atzean. Errobi taldeak rock musika ekarri zuen gure gorputzetara. Errobi taldeak, beraz, 2 erro zituen. Ados, ezta? Bere jardun estetikoan tradizioa eta modernitatea konplexurik gabe, eta aurreko zenbakiarekin lotuko nuke orain, konplexurik gabe josteko borondatea zuten. Eta lehenengo erroa, beraz, tradizioa, definitu dezagon, saiakera bat inezagon. Aipatu nahiko nuke lagun handi bat. Behin Bilboko gauean, Bilboko ordu txikitan, diskutitzen gemiltzan, eta esan zian, zer da, iretzako zer tradizioa. Tradizioa, mira, bihotzarekin pentsatzea eta buruarekin sentitzea. Hori izan zidan Teo Etxaburuk. Teo Etxaburu izan da gure jefea, beste beste, gure zuzendaria, beste beste, eta Zenbagara elkartea abian jarri duena. Nolabait, bihotzarekin pentsatzea eta buruarekin sentitzea, hau da, alderantziz, buruarekin sentitzea. Eta niri gustatu egin zitzaidan, eta esan, hau da bezala, edo entzun indu, edo asmatu indu, ez dakit, baina gustatzen zait. Eta nik konpartitzeko ekarri dut gaur hona. Eta bigarren erroa, errobiren bigarren erroa, zan modernitatea. Eta modernitatea zer izan liteke? Eta orain lotu nahiko nuke beste tipo batekin? Buruarekin pentsatzea eta bihotzarekin sentitzea. 17. mendetik hona, hala izan da. Buruarekin pentsatzea eta bihotzarekin sentitzea. Baina kontuz, hori hola balin bada, nola azaldu daiteke hau. Bilboko lore jokoetan, unamun hori gertatutakoa aipatuko dizuet. Gizonak zioen 1901 hau da, arrazionalismoa hasi eta 2 mende beranduago, euskara alde batera laga bertzela, eta hori gaina sarrera diskursoan esan zuen, lore jokoetan, Bilbon. Gauza etzelako modernitateari erantzuteko. Orduan, karo, hemen zerbaitek ez du funtzionatzen. Ez? Ados gaude, ez gaude, pentsatzeko nik uste balio duela, ez da? Unamuno batek esan zuen, euskarak ez zuela balio modernitateareko. Ez zala hizkuntza kultua eta beragatik ere ez da izango ere. Eta, bueno, entzuten duzu errobi, eta esaten duzu, errobi nahitzeko modernoa da. Eta oso diska oderrak entzitun. Eta bietatik erantzuten. Eta lehenengo mandamendua, dekin ibiliko naiz jolasean, errobiren kantuan lehenengo mandamendua da, nagusiak dituzu maitatuko, bai eta ahal bezain ongi zerbitzatuko. Eta euskararen kasuan nor da nagusia? Hiztuna, hizkuntza komunitatea bera, administrazioa, politikoak, proposamenik. Horregatik esan dizuek, galdera bat ingo dizuela, eta ez zen dutela erantzun itopauko, hasi eske ondo gabiltza. Ez dugu dekalogorik, eta euskara ez dago gainera, gaurko unian liberalizatua, sekularizatua. Baditugu trauma asko eta bat, eta dogma bilakatzen diren, eta bata hizkuntzarena, Josu lehen entzun duzue. Ez dugu gaur egun oinarrizko dekalogorik liberalizatuko gituena, liberatuko ligukena. Kontrasaban bada, baina.
Eta ez dago hizkuntza sekularizatua. Bizi dugu oraindikan bai, arazo bezala. 10. Ondo, bai, geizki, ados. Proposamenak, nik errobi ekarri nahi nuen ona, eta gaina pixka jolastu Moisesekin. Pasako naiz 11. zenbakira. 11 ikusteko jaioak, ala Jamaika ikusteko jaioak. Da txiste merke bat, baina niri funtzionatzeit. Eta omenaldi bat egin nahi nion gaur Gasteizi, eta bereziki lagun bat, Josu Zabalari. Ekarri dut beraz patata handi bat, Bitorin gaudenez, palmera bat, ertzainak talde ikusten da hor, Potato taldea, Tijuana in Blue, Eska, eta alaitasunaz mintzatuko nez, edo bereziki Josu Zabalataz mintzatuko nez. Josu Zabala ez zautzen baduzue, bereziki da alaia. Eta entzun letra zer dioen. Ezin zaitu bisitatu, regalak ez ditirurik ematen. Zintzailena, zena batzen zabede, ilun baino aiagoa izanen da. Ilun baino aiagoa izanen da. Zetzuago gara Jamaikara. Bueno, 11 zenbakiarekin jolastu berraukat orain, 11 bertute, 11 ikusteko jaioak, 11 aukera ditugu euskaldunak, 11 bider errepiketutako kontuak gaur esaten gabiltzanak, ezta? Euskara puristen esku balago, 11 esan beharrean Jamaika esango genuke. Baina guna eztabaida hura bukatu zen. Ustet, behintzat. Euskaldunak beti izan gara personalitate bikoitza dugun komunitate bat, bipolarrak, gaur egun hain edatua dagoen diagnostikoa. Joaten zara gauzen lekuta eta bipolar. Ni por el forro, pues forro polar. H-arekin ibili ginen bezala, gabiltza bestelako gaietan ere. H-a bai ala ez, AHT bai ala ez, Guggenheim bai ala ez, Ibarretxe bai ala ez, Itoiz bai ala ez, ez. Itoiz ez. Autobia bai ala ez, eta hori aspalditik datorren gai bada. Eta horri ebatzea zaila izango da. Hori gure genetan dago nonbait. 1984an, hiri honetan, Bitoixan, Josu Zabalak ertzainak taldea sortu zuen. Iaia Arkauterekin batera. Eta kantu batean alaxe kantatzen zuen. Gora Euskadin libre eta tropikala. Eta Jamaikako doinu zenbait euskararekin nahastuak ekarri zituen. Josuk alaitasuna zuen irizpide. Bizi balioak, alaitasuna, egunerokotasuna, eguneroko bizitza gure aberria da, beste beste. Alaitasuna zuen irizpide, jokabide, xede eta helburu, aldarri ere bai. Eta horregatik kantu entzutun duzue. Eta berehala edatu zen Euskal Herrin. Berehala edatu zen kantu hori Euskal Herrin. Jamaika irla batez ere amets zuen. Amets bezain bat metafora zan beretzako. Eta izaera eklektikoa berriz, edo eklektikotasuna edo sinkretismoa, ezinbesteko irizpidea bere lana gorpuzteko behar zan bezala. Josu, eta guen dator sorpresa, igual batzu bakizue, zuen gremiokoa zen, irakaslea zen, horretik ekarri dut. Nik dana justifikatut ekarri de gaur. Zen, gainatuela 25 urte zen irakasle zen, Mondragonen irakasle, Gernikan izan zen irakasle, eta hiri honetan. Eta nik lankide izan dut 3 urtez. Eta bereziki transmititu izan didana da alaitasuna. Gauza guztien gainetik alaitasunarekin jokatu beharra. Eta hori zuen lanean ere, uste dut ezinbesteko irizpide izango zuela. Gaurko egunian izan aukeran ditugu, gure burua jaztea, gure esku dago, aukera bat da beste aukera askoren artean. Eta honekin nik bukatuko nuke lehenengo partea. 11 tantu ditut, eta probatu dudan edo ez. Bai. Bueno, pasako naiz bigarren urrengo zenbakira orduan. El Papa. Baga biga iga, laga boga sega, zaizoi bele, arma tiro pun. Hau Joxan Hartzek idatzi zuen. Poetak zioen, dozenaka egun joan etorrian, alantxenik doa ehuntzen gure denbora.
Eta gaur gabiltza tradizioan ibilaldiak egiten, Ruper ja guretzako tradizioa da, niretzako mintza bai, espero duzuentzako ere bai, ertzainak, lete, handu, ibilaldiak egiten gabiltza, ibilbide batzuk ere bai, eta batez ere ibilerak. Korrika eta presaka ordu beten sintetizatzea gradu ondokoan egin nahi duguna ezinezkoa da. Bernardo Atxagak Euskaltzaindiako eginiko sarrera hitzaldian literaturaren funtzioaz mintzatu zen. Diskurso hori balin alba duzu bintzat irakurri. Ze hor bere muin guztia jasota dago, bere herentzia zelan baita. Eta konkretuki transfigurazioaz jardun zen. Alegia, berak zioen berso, poema eta nobelek transfiguratu egiten dituztela une, leku eta gertaerak. Eta ertzainak taldeak lortu zuen hori, adibidez. Errealitatea transfiguratzen dutela. Antzaldatu egiten dutela. Entzun gaina txiste bat, esan zuen, gaur Euskaltzaindiaren sarrera hitzaldian transfigurazio erabiliko dut eta ez antzaldatu hitza. Lizentzia hori niretzako, ez naiz garbizalea. Baga biga iga, sentikaria ere, funtsean hoixe izan zen. Duela 35 bat urte, garai giro bizimolde eta adieraz bizimolde bat, giro bat, garai bat eta guztiaren adierazpen artistiko bat. Gizartean edatua zegoen sentipen mota bat era artistikoan emana. Eta hurrengo zenbakiak lagundu beharko liake sorkuntza lanetan ibili zen gizataldearen izena argitzen. Poema zen joxen hartzenan. Gero lagoa kantatu izan du, baina egon zen ikuskizun kolektibo bat talde batek egin zuena. Bernardo Atxagak dio ez dagoela lan literariorik eragindako transfigurazioan inolako milagrorik. Lan literarioak dira bizitzarekin lotuta daudenak, eguneroko bizitzari lotua daudenak. Ez dago inungo misteriorik, bizitza da haren eragile, dio Bernardok. Bueno, pasako nahi 13. zenbakira, zenbaki honek 12. zenbakiarekin zerikusia du, eta abian jarri dudan dinamikak eskatzeit 13. tantua egitea, eta ez dakit nola egin hori, ze ipuinak kontrakoa dio. Ez dagoela 13 zenbakirik. Martintxo, ipuina zautzezue, ez dagoela malefiziorik euskaldunontzako. Beraz, gaurkoan ez dauk 13 eta utzi dut utzik eta lizentzia niretzako. Horren ezinbestekoen beste persona bat ekarriko dut, 20. mendean funtsesko izan zelako. Gustau ala ez, hori ere gertatzen da betiko dikotomia. Bipolarra garen ez, batzuk bai eta beste batzuk ez. Jorge Oteiza. Eta Jorge Oteiza izan zen gerra ostean gure aktivista handiena, nolabait ignazianoa zen bera. Eta ari eskerrak behar bada gaurko gunean sortu da euskaraz asko, naiz eta berak euskaraz ez jakin. Ikusten zuen zuluak leku guztitatik handazkau. Eta hor atzean dago argazki bat eta atzean daude 14 apostolu. Eta nola 14. zenbakiak egin nabilenez, dana dauka justifikazioan, dana ekarri dut lotuta gaur. Jarriko dizuet berak egindako testu bat. Bere ahotsa entzungo duzu eta uste dut ondo pasako duzuela. Noski, zalea balin bazarete. Eta, improperioz jositako testu bada, baina, desahogatzeko ez da txarra. 14. zenbakia baita ere lotua dago hartzarekin. Hartza 14 zenbakiarekin lotzen da, eta baita ere posgerrako umek 14 urte bete zai egoten ziren arrazoiaren adinera iristeko. Eta esaten zen, razón 14. Eta 11 urtekin berbetan hasten ziren da, ez dauzkaz 14 urte isilik gonzaiez. Baina ja 14 urtekin razón 14. Eta gaztetxoak egoten ziren zai adin horretara iristeko. Nik etxian hori beti entzun dut. Entzungo duzue Oteiza. Hartu lasai, eta pazientziekin. Un país tiene la obligación en cada momento histórico de utilizar a sus propios artistas. De este modo obtiene un testimonio verdadero y necesario de su situación espiritual, cultural, religiosa. Así un pueblo puede saber y puede mostrar su rostro espiritual verdadero y su verdadera estatura cultural. Da ganas de llorar nuestra irresponsabilidad política en asuntos culturales, nuestro desgobierno espiritual. Concursos para nenes en pintura, castillos de arena en las playas, pinturas de aficionadas, 600 pinturas aficionadas y los artistas en madurez creadora desatendidos, incomunicados. Concursos literarios, premios de Irún, Puente Colgante de Portugalete para escritores de Madrid o de Sevilla, antes de ayudarnos y reconocernos a nosotros mismos. Estamos locos. Somos un país traicionado de inconscientes. Pregúntame otra cosa.
Pregúntame otra cosa. Bueno, 60. hamarkadaz, hor jartzen, argazki hortan jarri dut Arantzazu eta Hamalau apostulu, eta galdetu zuten behin, eta hau politika kontatzeko. Oye, Jorge, ¿y por qué 14 apóstoles? Pues si eran 12, ¿no? ¿Y por qué? Porque no me cabían más. Bueno, giro hartaz mintzatuko naiz pixkat, 60. hamarkadan gertatutakoaz. Mundu mailan gertatu zen, ez zen bakarrik Euskal Herrian gertatu. Alan Gisbert, Berkeley Unibertsitatean, Sartre, Parisen, Foucault, Marcuse, Dylan, gure garaikoa dira. 60. hamarkadan mundu mailan funtsezko bilakaera eman zen. Garai hortan narrazio nagusiak gauzitan jarri ziren, eta halaber bide berriak urratzen hasi ziren. Nolabait, garai horretan sorkuntzaren estanda eman zen, birrasmatze bat eman zen. Korronte filosofiko berriak sortzen ziren, horiek ezin dira ulertu aldaketa sakon bat gertatu gabe, halako urrats kualitatibo bat, edo nolabait, 2 gerrate mundial gertatu ziren 20. mendean, eta hori ez da sekula ahaztu behar. Eta Euskal Herrin berezik, eta Espainian, Euskal Herrin, gainera, guda, gerra zibil bat. Euskal Herrin ere sekulako loraldeia gertatu zen, eta esango nuke pixkat derrentaz bizi gehala. Lan komunitaria egiteko kultura propio bat, bere gaina eta osatua. Eta beti ere bizi nahia ipar zuena, esango nukenik. Minare bai, noski. Minare bai, Ikastolak, batua, kantagintza, artea, kooperatibismoa, ideologia berriak, guda ostean jaiotako belaunaldiak, ez zuek, beste batzuk, kale hartu zuten, nola baita esateko. Gaurko egunean, askotan mintzo gara, komunikazioaren gizarteak, informazioaren gizartea, lanaren gizartea, arriskuaren gizartea, en fin, sorkuntzaren gizartea, gauza askotaz. Sorkuntzaren gizarteaz gutxi hitziten da Euskal Herrin. Eta nik uste behar dugula, premia daukagula. Nolabait, ohituta gaudela, armariotik tiraka, lehengo traje zarrak jazten, eta horiek izaten dira zikloak, eta, nik uste ziklo berri baten hasiera egon gintezkela, beharko luke behintzat. Ni luze joko luke, baina askotan pensatzen dut, edo sortzen ditugu diskurso berriak, eta giro jasangarriagoak, edo eta mututu gaitezen bolada batez. Ekarriko dut egaina orain, ikusten duzue, Atxaga, Ertzainak, hori guztiak aipatu ditut. Egainaren berso txiki bat, memoriaz, mintzo da, eta dio, oroimena da bizila, eta bizila da oroimena. Bizentzutan ulertuta, bizila da oroimena. Instant batean, harremanetan zaude iraganarekin. Memoriaren kudeaketa ez aldaba irudimena. Bai? Mundu hobe bat, gizon eta andre, denak aske egiten dituena. 14. zenbakia Luzi Xamarra zen, 15. zenbakia, tantu egin nahiko nuke, baina ez da oso ondo nola. Igual tantu honetan nasten gunaiz, Donostiako 3 Damatxo, Konstituzio plazan, 15 tabernan. Badago taberna bat Donostin ez da gizautze zuen, bai, ez? Nahiko mitikoa da, han ezkerreta. Eta, jokoa bizkortu ingo dut, ze bestela luze joko luke honek, eta oaingoan zuen baimenarekin, bateko ditut 3 bat tantu sakez. Bai, eta hartara, bizitasunean irabazten dugun pixkat. Eta bide bat ez zaituz eta aspartuko, hori ere eskartu. Egoera, Donostiako 3 Damatxo, Konstituzio plazan, taberna batean, konkretoki, 15 tabernan pote bat hartzen, larun bat gaua. Egoera, 2 data ekarriko ditut orain gogora, 1978a, Espainiar Konstituzioa inposatzen zaigu, eta 1980 hamarkada. Estatutua abian jartzen da. 3 neska hauek hizkuntza harreman sozialetarako erdara zuten. Edarra ziren neskak, hori bai. Eta 74 abizen euskaldun zituzten, eta nire belaunaldikoa ziren. Nolabait, gauza asko lortu ditugu, baina iruditzen utxune asko ditugula ere. Eta nire belaunaldia bereziki ez duela hizkuntza hartu harreman sozialetarako, lagun artean ibiltzeko. Eta horrek, nunbatxe baino argi gorri bat markatzen digu. Eta etorkizuna beraz, edo ez badugu goldea sartzen hor, gutxi do gehiago, ez daukagu erraza.
beste datu bat, Jose Miel Barandiaran ikastolan ikasitakoak ziren 3, gela berean txiki-txikitatik. Eta erderaz mintzo ziren. Eta ni jaio nintzen 73an. Beraz, labur junda, 5. zenbakia, 16. mendeaz mintzetuko naiz, Platereskoa, Oñatiko Unibertsitatea, hau oso laburra izango da. Eraikuntza ederra eta ondare arkitektonikoa. Euskal kulturak eremu akademikoan oso bide eskasa egin du. Eta honek zer pentsatu ematen du. Unibertsitate asko ditugu, milaka eta milaka unibertsitario. Eta irakasleak bestein beste. Eta euskal kulturak eremu akademikoan ez du egin. Bide garbirik oraindik. Gure erakunde akademikoak ez diote lehentasunik eman izan nahi orain arte. Eta 40 urte pasa dira. Eta oso tetsi gutxi daude. Besteak beste, eta ez ezaguna zen, zirkulo batzutan bai, Josu Amezegana. Funtsesko izan da niretzako. Guk, Mondragonen, zehose zabaldu dugu eta ikuskizun aurrerantzean ze bide gertatzen den hor. 17 urterekin dena erraz. Eta pasako naiz 17. zenbakira. Eta jarriko dizuet Itoizen kantu bat, Ezekiel disko ez dakit gogoratzen zareten, mitiko izan zen, eremuko dunen atzetik nabil. Eta 17. zenbakia zitzitik oso ondo datorkit. 17 urteak 17 zuri dira Ezekiel, mingotzaren merkromina Ezekiel, ibar labot bat zara, ari xingle bat zara, betiko Nera bezaroa adolescentzia, junitzaren dizionarioa eta dices el del que adolece, bai arrozoi du. Responsabilidaderik ez, kezkik ez, gurasoen kontra, askatasun osoa. Eta, egia dek zen niola ebilin ninduan. Ari xingle bat zara 17 urterekin, eta honen dator gogoeta, beldurra ematen den gogoeta, baina badator. Ordurako ez bagara zaletu, gure kantu, doinu, testu, idazle, berso, mendi, bersolari, pelikula, margo, eskultura, antzerki, obra, paisaje, historio, mito, arketipo, misterio, eta nik zer gehiago, akabo. Eta nik uste dut gaur egunean eskolak hori ez duela bermatzen. Aukerak aukeran daude, baina hori ez da bermatzen. Da horrek gogoetara batera eman gindu duzke. Gero zaila da, gero 25 urtekin pentsatzen hastea, txindoki, ondo. Kantuekin gozatzea, bersuekin, gero zaila da bideo hori atzera egitea. Ordurako espada harrapatzen, oilaskoa, gero zaila da. Eta nik ez dakit, zenbataina hezkuntza sistema gai izan beharko luke oinarrizko background bat behintzat gure ume eta gaztei eskaintzeko. Adin horietan espada asmatzen, gero berandu eta are zailagoa bihurtzen da. Eta 17. zenbakiekin nabil, Delacroixaren kuadro bat jarri dut hor, eta pasako naiz 18. mendeaz gogoetatxo bat egiten. 18. mendean lortu zena zen Jainkoa beste zeregin batzutara bidaltzea. Eta arrazoia gailendu zen. Lehen aipatu dut modernitatea, buruarekin pentsatu, bizitzakin sentitu. Eta nire lankideak dion alderantziz, buruarekin sentitu eta buruarekin pentsatu. Ez naztu nahiz ez? Zaila da, koreografitea oso zaila da. 18. mendean arrazoia gailendu nintzen. Eta mugimendu ilustratuak nolabait oinarria jarri zituen. Hori Frantzian gertatu zen. Montesquieu, Voltaire, Rousseau, eta horrek izan zuen sekulako eragina. Euskaldunon gan ere bai, gustau ala ez. Horregatik gandiot, Europak eta Euskaldunak handuk leheno aipatu duena, etengabe lotua daudela eta Europa jauregien batu izana laguntzen du horta. Piskat, behintzat irudia hartzen. Nolabait, empirismoa gailentzen da, Elizak leheno zuen jabegoa, nolabait galtzen du, eta inposaketa intelektualak Elizarenak gelditzen dira maila batean zokoratuak. Eta arrazoiak eta esperientziak hartzen du indarra. Eta maila batean fedea gelditzen da, asteburutarako. Eta naturak indar hartuko du, eta naturarekiko maitasuna, eta gero 19. mendean are gehiago nitzerekin, eta gertatzen da romantitismoak
ikusten duela naturan metaforik eragarri bat, Alemanian, eta nabil 18. mendeaz, bereziki esango nuke urrats klabe bat eman zala, eta zen ezagutza barriatzeko erabaki hartu zala. Ordura arte aristokratak eta erreginak eta erregeak eta nobleen esku zegoen, eta Elizaren esku zegoen, da 18. mendean lortu zena zen konpuerto hori zabaltzea. Orain ere gauza bera gertatzen ari da. Gaur egun Googleen sartu, eta nik genetika zitzen dizaket orduak. Enziklopedia sortu zen orduan, eta denen esku utzi zen. Eta gaur ere gauza bera gertatzen ari da. Lehen zuten klaseak, ezagutzaren klaseak, maila batean birrintzen edo barreiatzen ari dira. Konpuertak hor ere zabaltzen ari dira. Eta hori gure alde erabili behar du. Kultura txiki batek hori gure alde erabili behar du. Ados, bai, ez, hau erabaki klabea da. Bueno. 19. mendeaz jardungo naiz labur xamar eta romantizismoaz. Frantzia balin bazan potentzia 18. mendean, markatu hemen dago la señora, Frantzia balin bazan potentzia, kultur munduan, politikan, filosofian, 19. mendeak Alemania gailentzen da. Eta komplejo batetik. Eta hau, han idazten dute, alemanak idazten dute honi buruz. Nolabait Frantziar kulturak zuen prestigio ez zuen Alemaniak. Orduan, hainbat autorek, Nietzsche, Humboldt, eta beste hainbatek, Herderrek, lortu zuten zen beste ikuspuntu batetik kultura kontzeptua bera ulertzea. Eta Euskal Herrian, adibidez, bada bardo bat, Etxaun, esaten diotena, oso ondo datorkiguna hau esplikatzeko. Etxaun bat bere bizitza dramatikoagatik, eta bere bizitza bohemio eta bakartiagatik, eta kartzelan egon zelako, oso eredu erromantikoa da. Eta eredu hortan sartzen da. Nolabait herrixeak hartzen du protagonismoa. Eta ingo dut salto bat, denboran, nik uste hemen ere, 20. mendean, 2. zatian, hori gertatu zela. Erromantizismoak hartu zuela halako indar bat. Ze bestela Benito Lertxundiren obra zinitzik ulertu. Lurraldeak erakutsi zizkigun. Herribera, Xuberoa, nahiz eta Gasteizen bizi, baina gure mapa mentalean lurralde horiek hartzen zuten balio bat, indar bat. Nolabait ertzainak lortu zuena ere, erdal mundura zabaldu zen da lortu zuen erdal mundura erakartzea euskarara, bere vitalideagatik, bere bizitasunagatik, nik uste Benitok ere lortu zuela beste maila baten euskaldun hori gure lurraldeak erakustea. Xuberoa, adibidez, kantu guztiak Benitoren esku etorri ziren, nire ama beti esaten du, nik uste nuen restaurante bat zala, Xuberoa, hortikan aurrea. Baina Benito gustokoa zuen, beraz, kultur transmisore oso importantea, hippia eta erdiarokoa bezala, ez bere kapa eta bere zehorrekin, baina lortu zuena zen Xuberoa guztioi buruan kolokatzea. Herriberarekin gauza bera, Nafarroarekin gauza bera. Bizkaia maite, atzo goizean ikusi zintudan, soineko zuriz jantzia. Beraz, nik uste gure sortzaileen sorkuntza euskarari eman diola ikeragarri. Eta hor tematzea, hor burugo horrak izatea, inbertsiona da. Eta garaia da, sorkuntza nolabait zehatzeko, tematzeko, beharko ditugu, etorkizun hurbilean, nik konturatzen ez nire inguruan, euskal kulturak hartu duen periferizazio kutsua ikeragarria da, eta nik uste zuek ere gauza bera sentituko duzuela. Gari batean bat zeuden personai batzuk identifikatzen zirenak, gaur egun Euskal Herrian 16.000 kontzertu egiten dira. Gaur egun Euskal Herrian 16.000 kontzertu egiten dira. Eta erdia baino gehiago kanpokoa da. Urtero etortzen da, Morrison hemen dirua dagoelako. Eta Bruce Springsteen, eta Rolling Stone, eta munduko artista guztik etorriko dira, hemen dirua dago. Ondo pagatzen da, 3 hilabetera, segurazki. 16.000 kontzertu, gari batean etzen ala gertatzen. Beraz, inbazio horren aurrean, edo merkatuan, Wall Street, ikusi zuen Wall Street eta ikusi zuen hilerria, ez da? Horren aurrean, defentsak nola sortu, nola izan immune, nola gure indarrak ondo neurtu eta babestu, ezinbesteko izango da. Enegarren aukera, nolabait daukagu geuk, gure esku dago. Bueno, hemen eniz luzatzen, dakizuen bezala, erromantitismoaren ekarpenik handian izan zen, hizkuntza txiki indarra hartu zutela, eta euskarak orduan hartu zuen
balioa. Ordura arte mapan ez zan azaltzen. Ez euskera eta ez beste hizkuntza asko. Eta hori zor diogu Humboldti, eta esaten dute Humboldt Markinara etorri zela. Eta alegin duzela hango historiotxoak eta ulertzen eta kontatzen eta ez dakigu euskara ikasi zuen. Beraz, kanpokoen laguntza izan dugu, kanpokoen harremanduak egon gara lehen ere. Eta nik uste hori askotan gure liskarkerik eta gora berengatik ahaztu egiten zaigula. Nahita ez 21. mendean aurrera egitekotan feedback hori import, export. Karolate. Import, export, importazio, esportazio, horri bili behar dugula. Portua baditugu, interneta badugu, eta gure belaunaldiaren erronka hori da. Munduarekin harremanetan nola jarri. Bueno, nik ja 20. tantoen nago, partida amaitzear daukat. Aspertu zarete, ez bai, nahastu zarete, nahastu bai, bueno, hobeto. Hobe da, nik esan nien, hauei, ditu zidatenien, bueno, nik juten balen mono, junko nau jendea desestabilizatzera, desorekatzera. Bai, hola, goiza pagatuta daukazue, bai, bueno. 20. mendean euskal kulturak urrats ikeragarriak egin ditu, eta 20. mende arte ez zegoen garatua. Eta 20. mendean bereziki bigarren partean lortu da daukagun guztia, gure patrimonio guztia. 28.000 kantu dauzkagu erregistratuak diskoetan adibidez. 28.000 kantu. 3.000 ale original, gure katalogoa diskoetan lagurtzen da 3.000 ejemplarretan. Kontatuta gure artista guztiak. Beraz, nolabait, ordura arte, 20. mende arte, ez da lortu, oain arte lortu dena. Hor, Oteizak, Letek, Atxagak, Anduk, Ruper, eta beste 1000 sortzaileak izan duten garrantzia, ezinbesteko da, gure kosmogonia, mundu ikuskera, gure oreka, gure autoestima, sortzeko. Eta nik uste dut hori dela eskolan, bueno, ez dakit, umeari esnea bezala edo letxuari ura bezala. Erabili beharreko patrimonio bat, ondare bat. Nire ustez behintzat, ez dakit. Eta ingo dudana da, bueno, izan dutenez behaldiko garrantzia, aipatu gaur jorratu ditudan gaiak berriro, eta gero, sorpresa txiki bat jarriko izuet. Jardun naiz, Euskaldunak eta Europaz. Azte burutarako industrializazioaz gutxi mintzatu naiz, foto bat jarri nun hor, baina alperrik. Erromantikoen eraginaz, nolabait, sentimentuaren garrantziaz. Erromantizismoa nik horrekin lotuko nuke. Ez Becketekin, ez Jose Luis Peralesekin, por supuesto. Baina bai, parra iten duzu, en fin. Nik hemen ingo banu inkesta bat, gauza baten inguruan, ama. Jose Luis Perales denak ezautzezue. Maio Jenart denak ezautzezue? Ez batzuk entzun ditut, bai? Ja, Michel Bedaxegar ezautzezue? Ez, bai? Batzuk bai, beste batzuk ez. Bueno, bukatuko dut berriro druidarekin. Hau, pixka bat sorna puntu badu, katxondeo puntu badu, berriro bukatuko dut Oteizarekin. Eta, noski, improperio pila bat, desproposito asko entzungo dituzue, ni badakit zuek ez duzuela olakorik egiten. Baina berba arrazoi pixka badu gauza askotan. Nik uste bera entzutea, bera ridikulizatzea asko interesatu da. Jende asko interesatu zaio bera ridikulizatzea. Nik uste bera entzutea beti dela iturri agortezin bat. Eta irakasbidea beti dauka. Eta entzungo duzu orain berak eskolari buruz diona. Ni badakit zuek ez zaitela olakoak eta asko aurreratu dela. Testu hau entzungo zuena, duela 40 urte esan zuen. Ez badakit aurreratu dela asko. Mientras no tengamos educadores para el niño, creo que es un error parir más niños. Si no sabemos hacer los hombres, ¿por qué tanto crío? Mira, te lo voy a explicar de otro modo. Un niño es un prodigio de posibilidades. El 20% tienen de 6 a 9 años el coeficiente intelectual del genio.
y por falta de educación adecuada, ya para los 12 años son tan normales, tan tontos como nosotros. Pero, espera un momento, todavía puedo explicarte, creo, suficiente de otra manera. El niño no tiene la cabeza en un sitio y el corazón en otro como nosotros. Lo que piensa y lo que hace le pasa al mismo tiempo. El pensamiento y la acción le ocurren al mismo tiempo. La cabeza y el corazón actúan inseparablemente. El niño así, biológicamente, está proyectado, está imaginado como un instinto superior, como un modelo para hombre. Pero no hay educadores educados para educar a este niño. Y a este niño, el mal educador, le enseña unas cosas por separado para la cabeza que tienen que ver muy poco con la cabeza, con lo más hermoso que nace en la cabeza de los niños, que es la imaginación. Y le enseña otras menos cosas y también por separado para el corazón. Ados, ez, bai, ez. Ez du bukatu, ez du bukatu. Txaloak gero, eskartuko diata. Bueno, oteizari txaloak, klaro, ados. Barkatu. Ez nago hitu ni ameste jenden aurrena hitz egiten da ulertu behar duzue. Bueno, jarri dut herri galdeketa konsulta. Ni amaitzera noa, 21 tantu egin ditut, edo saiatu naiz, autore asko aipatu ditut, eura dute garrantzia, ez nik alegindu naiz josten, joku bat sortzen, zuentzako arine izaten, erraz ulertzeko, halako pastilla pilo bat, txiki-txikiak eta pixka gogoeta eragiteko, nolabait desestabilizatzeko. Eta bueno, maila baten iritsi naiz 21. mendera, galdeketak eta konsulta ditugu azken egunetan. Bai, ez, bueno, 26, urriaren 26an, ez, edo? 25an, larun bata. Bueno, nik aipatu nahi du Joxean Artze. Niretzako beti izan da, bueno, hurbileko persona alde batetik eta beti lagundu izan. Berak esaten zuen beti, eta esan izan dien niri, ikusi Iñaki, neurri hartzea oso zailadek. Ni alegin dunez gaurkoan neurri hartzen, ordu betera ekartzen, urtebeten egin nahi duguna. Hori desproposito handi bazen. Eta ez dut segurazki lortu, eta, bueno. Baina maila batean, lasai gelitzen ez. Jarri dut hor, lagun bate lagundu zian, HAL, hau zan, Odisea en el 2001, Stanley Kubrick, inteligencia artificial. Bai? Eta gu, jazan pixkat ordenadoreak sortu aurretik indako personaia. Nik galdera bat ingo izuet, orain, galdera hause da, zuek erantzun inberko zue, maila batean partaidetza bermatua gelditzen da, irrifartxo asko entzun ditut, eta horrek asko laguntzen du. Hitzaldi eman beharra ez da erraza. Galdera hause da, gaur ordu beten egin dugunak, zentzua luke 20 ordutan egitea, alegia. 20 orduko modulo batek zentzu izango luke zuen ofiziorako, gai hauetaz gehiago sakontzeko. Hau danek egin nahi zudan konsulta. Eta beraz, horren batzar orokorrak, asambleak, bozkatu inberko luke, ikusi, eta ariketa demokratikoa balitz, eta zuen botoak indarra izango balu, eta baiezkoa balin badio zuen, por supuesto, hau aktibaten beharko litzake. Behar bada, zuentzako honek ez du inongo garrantzirik, eta ni horren sartuko. Niri esan zioten jende jatorra eta motibatua zela. Eta igual, edo oso ekibatuta daude antolatzaileak, edo, beraz, bozkatu ingo dugu. Ados dutenak besoa ez altxa. Eta ados ez dagoenak besoa altxa dezala. Bueno. Mila esker, erantzun. Begira, lehen aurkezpen egin dozunean, horregon da punto bat edo bentsat nik entzun egin dut, esan dozula edo abestian esaten zala dirua dala kontu. Eta bai ikusten dut Euskal Kulturgintzaren transmisio hontan dirua, hau da, ekonomiak, zer agin esan dezake etorkizunean. Eta igual behar bada, besu altza bat dut esanez, ez nagoela osadoz, da puntu hori faltan botatzen dudalakon.
ez dakit nik hor zer entzun. Nik bakarrik datu bat emango zuet, nire etxean, bada ingenieri bat, bideak eta autopistak egiten da bilana. Eta 8 kilometro ingo dituzte ondo datozen 4-5 urtetan, Donostialdean. Bigarren gerrikoa, traduzioa pixkat xelebrea da, baina bigarren gerrikoa. 158 milioi euro kostako dira 8 kilometro egitea. 158 milioi euro 8 kilometro egitean. Eta, klaro, ni bazkaltzen egin nintzen, da, sopa hartzen egin nintzen, da, sopa dena lurrera. Orduan, karo, gauza hauek ez dira hutsetik sortzen. Gu, graduondoko hori hor eskua artean utzi dizugun hori, 3 urtetan ibili gara antolatzen. Kosta zaigu. Horren hasi behar dugu negoziatzen, erakunde publikokin, baina ez da bakarrik erakunde publikoena. Lehen da bizil, norperak daukan kezka da, importanten eneltzako, Eta ni asko postu naiz, zuek bezue saltxe izan, haze bestela, ategon izan korrika. Nik uste, sakondu barrean gaudela hontan, Eta gainera, zuen papera, adina nahiko altua da, zuen background handia da, segurazki. Zuek kultura konsumitu induzue asko. Eta etorkizuna bermatzeko, transmisioa bermatzeko, adin bateko personek, bizipenetatik, asko zerrazago egiten dute gaztetxo epaino. Somatizatuta, metabolizatuta duzuelako kultura bat. Nik esaten bali maizuet, nire herriko neskatxa maite, denek ezautzen zuen, ezta? Bai, ez? Esango benizuke, Bizkaia maite baitare. Eta hola, gauza asko. Eta Txirritaren kantuak, eta Pedro Mari Oteñaren onbuari egindako bersuak, herriminaren ikur bilakatu zirenak, herrikaldeko intxaurra, zizturkilen. Badaukazue lehen dikan ja konsumiduta asko. Orduan, nik uste, ariketa demokratikoen dugu, bozkatu duzue, ados zaudete, orain, suposatzen dut, Ibarretxek ingoruken enberko duela, negoziatzen hasi. Bueno, fena, aipatzen dut Ibarretxe, baina, beste askore bai. Iñaki. Bai. Epaila banitz, 17. tantoa, esango nuke, txapapea. Hau da, eskolari jarri diok bermatze hori dana, kultur transmisio hori, bermatzearen zeregin hori. Eta nik uste dut eskola gai hontan beste hainbatetan bezala esaten nahi dela aspaldi, hori bai, baina gu bakarrik ez. Ados. Eta nik 16. zenbakien uste dut jarri duela unibertsitatea adibidez. Eta esan dut arkitekturaz mintzatuko naizela, Plateresko, Oñati. Gure unibertsitateek, gaurkoek, lan egin dute, ados, eta hor hildo bat egon da, ados, baina oso tesi gutxi egiten dira kantagintzaz, bersogintzaz, antzerkigintzaz, literaturgintzaz, daude, hola, 10, maximo. Eta milaka ume, gazte ibili da hor ikasten, ez? Kezkagarri da oso, guk Mondragon ingo duguna ez dakik uster emango digun, baina bideo bat zabaldu du, behintzat ez tabaida bat gizartean, eta unibertsitate txiki bat, eta guk asko eskertzen dugu han lekua egin izanak. Baina gure unibertsitateak egin berko lukete. Gaia ez dago modan, eta gure strukturetan ez dago modan. Euskal kultura ez dago modan, eta onartu ez dago da periferia da. Eta gazteek euskal kulturarekin duten harremana da, banik golfakin daukadana, utxan urrengua. Eta ez naiz golfa, ojo. Beste galderarik? Mikroa mesedez? Horre, erdiko hilar hortan, pixet gorago, bai. Bai, guztiz ados egin duken planteamenduarekin, eta ni uste da aspaldidanik ari gerela euskal gintzan, erakaskuntzan ari gera non batzon aldetik behintzat, eta nik uste sentimendu orokorra dela. Gure ikastetxeetan, bai lehen hezkuntzan eta bai bigarren hezkuntzan bereziki,
euskeraren erakaskuntza eta euskal kultura, euskararen unibertsu hori, askotan banaturik planteatu dugula. Eta euskararen erakaskuntza planteatu dela gehiago inglesen erakaskuntza bezala, eta ez hainbeste unibertso oso baten, kultura bati loturik. Eta beraz, nik hemen proposatuko nuke 23. tanto egitea, asanblada bezala, antolatzailei eskatuz, benetan egin duken proposamena edo egin duken egi galdeketa hori, lehen bailen martxan jartzeko. Bueno, antolatzaile esko. Nik ohartxoa bakarria bukatzeko, ni ez nago olako auditoretara ohituta eta ahalegin egin dut gaur. Zelan bait, hasieran nahiko justuan zanen bilen, esan dizu eta alik eta amenoen egin nahi nuen, 3. islaria nintzen eta beldur nintzen jendiak lo hartzeko. Batez ere, kafe hartuta gero, esateko, buf. Orduan, zeo segelitu bali mazen zuen, ni posi, ez da egit. Nik uste ez da erdirakarri behar dela, eta hor, nor da euskararen nagusia? Hiztuna, hiztunon komunitatea, administrazioa, imperialistak behar bada, dira gure nagusiak, eta hizkuntzarenak ere, eta ondo dakite nola jokatu, nola desbalitu, nola mendratu, eta lotuta doaz euskara eta sorkuntza, euskara eta kosmogonia, euskara eta mundu ikuskera. Hor espadu asmatzen, alperri gabiltza. Nire iritzia da. Bueno, mila esker Iñaki, nik uste ekarpen interesgarria eta gainera oso modu atseginean egin duzula, eta ekarpen interesgarria eta oso modu atseginean egin eta nik uste eskertzekoa dela. Nik